lanokin ikasten abertzen buruz, ez? Zaten ziren, abertzuk ematen jozun gogo hori, ez? Horik, ez da responsabili da, ja, azken ian, ez? Baina, bueno, baita ere ilusio asko zartzen duzu, ez? Etortzea horra hori esaten. Eta, kortik atea zen, partitura liburu hau dena atea zera. Ba, demanda bat zer horako, eta irutzez ez da lan ere abestekin bakarrikan denekin beharko litzakeen lan badala, ez? Bestalde, bertan ebai, partitura daude liburu zenbakiekin. Esan behar dut, trikitisa, zenbakiekin ikasten duten ikasle asko daula, pila bat, pila bat. Uste baino gehiago, jendeak uste baino gehiago, eta hortan ebai lan bat egin behar da, irutzez aiz. Bere garaian egin zen partitura pila bat daude, baina berriak ez daude zer. Irutzez aiz, ba, egin behar koritzaken lan badala, ez ni bakarekan. Trikitisa munduan egin behar koritzaken lan badala, ez azken nirean oso ikasteko moto erreiz bat da, solfeo ez dakin batek ikasi lezakena. Lehenengo liburu batean honean, adibidez, turisteiten Madrideko neska bat, trikitisa erosi duna eta liburu erosi duna eta ikasten nahi da etxian, da bakarrikan. Nirutzete pasaba, ala, ez? Ba, zemakin bidez, eta YouTubeko bideon bidez, eta ba, bertan etxian ikasiak.